Arrasate, Gipuzkoako herri bat da. Donostiatik 78 kilometrotara dagoena. 2015an, 21.931 biztanle zituen, eta horietatik, 151 euskaldunak dira. Musikaren errotik sortutakoa 1960ko maiatzaren 15ean Alfontso Marrena jakitunak hiri gutuna eman zion bertan zegoen Arrasate edo Arresate herrixkari. Lehintz eta Aramaioko haranak elkartzen diren tokian, baita Mondragon, izen berria ipini ere. Bizitoki hori Santa Barbara mendiskaren magalean kokatu zen. Tontorrean gaztelu zaharra zegoen, Deba ibarrean oso leku estrategikoan. Iberi argoin lautada eta kostaldearen arteko komunikabiderik garrantzitsuena baitzen ibar hori. Erdi Aroko hasieran hiriak sortzeko ahaleginari jarraituta, Deba ibarraren buruan eratu zen hiribildua. Gipuzkoako barneko aldeko beste aran eta ibar batzuetan egin zen antzera. Arrasateko jaia, San Juana. Herriko jai nagusiak San Juanetan ospatzen dira, ekainaren 23tik 26ra bitartean. Azken urteotan, ekainaren 23an, San Juan bezperan egiten den errementari dantzak lortu du arrakasta itzela. San Juan zuaren inguruan dantzatzen den San Juan zortzikoarekin bukatzen da errementari dantza eta bertan Arrasateko dantza taldeek, Arrasate musikaleko musikabandak, txistulari taldeak, Arrasateko gaiteroak, trikitilariak, albokariak eta txalapartariak parte hartzen dute. aukera sorta, emozio sortzaile badugu alboan, musikaren doinua. Santa Masak, abenduaren 22an ospatzen da Santo Tomas Feri Arrasaten. Egun honetan, nagusi dira baserriko produktuen salmenta eta erakusketa, lehiaketa ezberdinak, fruta, barazki, artisau langintzen erakusketa, herri kirolak, kalejirak. Maritxu Kajoi. 1977tik aurrera urriko lehen egu bakoitzean ospatzen den txikitiroen jaia da, Maritxu Kajoi eguna. Erdiko kalean kokatzen den Errosarioko Ama Birjinaren irudia da Maritxu Kajoi eta txikitiroen zaindaria. Egun horretan ohitura da dotore jantzita irtetea. Mila 1988tik hona urtetik urtera Arrasaten euskararen kale erabilera etengabe hasi da. Gainera hazkundea handia izan da. 1988ko neurketan kaleko elkarrizketen 11,6 euskaraz ziren. 2012an berriz 37. 2 eta 14 urteko haurrak dira kalean euskaraz gehien hitz egiten dutenak. Zure eskutik debekaturiko egin, diroka dabiltzan aurrak jolase. Nola ikusten duzu hemengo Arrasateko euskararen Egoera? Bai, zegoera duen. Euskaraz hitz egiten duzu edo... Ni nire kasuen kuadrien eta euskaraz hitz egiten dugu. Ni euskaraz bizinaz, nire ingurukoekin, ikastolan euskaraz hitz egiten dugu. Baina nik uste dut, gero eta gaztiek, gero eta gaztelera erabiltzen da. Eta larritzekoa dela egoera. Gauza igual aldatzen dabil, baina beti egon dira oztopoak erosketak egiteko orduan, edo igual euskeraz hasi eta gaztelerara pasau beharra ez dagoelako ulertzen, baina saiatzen gara, ni behintzat da, jone moduan saiatzen naz nire bizitza euskeraz egiten. Nola ikusten duzu euskararen egoera hemen Arrasaten? Erdiz-pordizkoaz, ikastola inguruan entzuten duzu nerabeak erdera batuan, jotake, eta horre keska erabiltzen dago. Zaki zerraitik, ikastolan ibilita erderaz entzutia, nahiko gogorra egiten zaigu.
Euskararen egoeri arrasaten ez dala oso ona, batez be gaztiak ez dabilako hitzen euskeraz asko. Bueno, gara depende baize ambitotan mobitezaren, baina gehixen bat nik uste dute gaztiak hitzen dabila gehiago erderaz euskeraz baino. Eta hori. Gero hil jentia belanian hori aldatzeko ez, eta gazti eta ontxe datozen dabiltzenak azten euskeria erakusteko eta berriro behartzeko indar hori bia. Euskararen egoera eta bigarrena, Bai, esango. Bueno, nik uste dut Euskararen egoera arrasaten nahiko ona dala. Bai, guk hemen ikastola moruan behintzen, da hitz egiten dugu euskeraz, eta hombre, saiatzen gara bai dendetan eta bai beste egoeretan be bai, bueno, gara euskeraz hitz egiten. Bai. Bueno, nahi duzu zenean. Bale. Nik uste dut hizkuntzan erabilera arrasatzen dela asko unian arabera. Une batzuetan bastante erabiltzen da euskera eta beste batzuetan beste euskerarik erabiltzen. Hausuen arabera, bai. Hausuen arabera asko nik esan aukertu unian dela euskera gehien erabiltzen dela. Eta hemen taberna honetan bastante. Nik esan aukertu hau dela euskaldunen Bai. Gero, beste lekuetan pasatzen den moduan, ezagutzak ikeragarrik gora indagoen enean, erabilera ez doia neurri berdinean gora, ez? Eta nik usango nuke kezkagarrisa nerabien jarrerak, ez? Nerabe eta gaztetxo bebe bai. Askotan gaztetxoak sartu eta lehenoko hitzak erderaz. Eta gero euskeraz entzun eskero, euskeraz oso ondo moldatzen die, baina lehenoko hori erderaz askotan. Arrasaten? Ez dakit. Ni aldamenean egoten gehienak euskeraz egiten dute. Gehienak, ez dakit besteaz egiten dute. Kalean entzuten duzu normalean edo... Kalean nahiko euskera entzuten du, bai. Baina gazten artean edo gehiago igual helduen artean. Ni egoten ez beti oso gazten. Bai, euskera ez dute, zein da arrasaten dagoen euskararen? Bueno, ikastetxetan eta dan euskeraz ikasten da, eta gaine oin etorkin asko eta daz, eta orduen gero eta gutxi hau. Nik uste dut ez dela egoera oso ona, baina dagoena da. Arrasateko hizkera. Debagoieneko udalerria eta herririk hasiena. Lehintz Baiarako beste herriekin, Eskoriatza, Aratxabaleta eta Lehintz Gatzaga, hartu eman handia izan du mendeetan zehar, eta oso lotuta daude hainbat arlotan, hizkera barne. Izan ere, esan daiteke euskara berbera erabiltzen dutela 4 herrietan. Debagoieneko hizkera. Deba eskualdeko hainbat herrik osatzen dute Debagoieneko hizkera. Gipuzkoako Aretxabaletak, Arrasatek, Eskoriatzak, Lehintz Gatzagak eta Oñatik eta Arabako Aramaiok. Lehintz Aranak esparru berezia osatzen du Deba ibarrean. Oso estua delako Arrasate, Aretxabaleta, Eskoriatza eta Lehintz Gatzaga herrien arteko batasuna. Aramaioko hizkera ere ez da asko urruntzen hauetatik. Baina bai Oleta auzokoa. Oletako hizkera sartaldeko eta sortaldeko hizkeren arteko tarteko hizkeratzat hartzen baita. Adibidez, afixa abia da, betik beti, fuan joan, irago igaro. Bai, euskara, animo euskara! Lexikoari dagokionez, aita jauna aitona deitzen diote, eta amandria amonari. Gure kasuen hitz egiten dugu, Arrasate Gipuzkoan dau, baina Bizkaieraz hitz egiten dugu. Eta uste dut, kalkula berezisa ez dela bakarrik Bizkaiara balin bagoia zen nabaritzen dela diferentzia, ez da? Bai, hemen mondrautarrez edo gerota, Bizkaiera da, elorrexo onduan daukogu, eta hemen batua ez bada euskaldun berrietan eta oso gutxi entzuten da. Eta ze berezitasun nabaritzen duzu hemen hitz egiten duen euskara eta beste leku batean hitz egiten duzu?
hori nabarmena da, hemen mugan gauzenez Arabaki eta Bizkaiaz, hemen Bizkaieraz gehiago bentzite Euskaldun zarrak Bizkaieraz eitzen dugu, eta guztiak batuan, baina, bueno, azkenien euskera. Euskera, bueno, nik uste dute, justo hemen gauz mugan Bizkaia, Gipuzkoan gauz, baina gauz mugan Bizkaiakin, eta azkenien nik uste gure euskal kisa Gipuzkoa eta Bizkaian artean, eta nik uste hori ala berezitasun importanti. Gu daukagu hemen euskalki bat erabiltzen duguna, bai guk ez dugu euskara batua normalien hitz egiten, daukagu euskalki berezi bat, eta gisa da guk ikastolan saiatzen garela euskalki horretan berba egiten. Baina bueno, batzuk erabiltzen daude, arrasaten du bai, euskara batua, baina normalien hemengo euskalki xata. Eta berezitasun horiek edo arrasatzen euskara? Jo, hemen euskalki xa erabiltzen dela, ez? Bai. Gipuzkoan egon arren Bizkaieraz egiten du berba, Mendebaldeko euskeran, eta hori. Bueno, egiten dugu apur bat, naste borraste bat, ze kareko euskera ez dakit batzuk modu batera etxen da, beste batzuk beste batera, batzuk itxixago, beste batzuk... Ika ez da iken, hori bai, eta... Itxi, eta mandan nahiko gaizki, baina, bueno. Garren galdera, ze berezitasun ditu hemen hitz egiten den euskera? Bereztasuna, asko, Gipuzkoa izanik hemen Bizkaiz egiten dugula. Hori da nabarmenena, ez? Beste asko bai, lantxerotan zakitzena. Bai, hori. Zinekiko? Nabidez Gasteizen hitz egiten den euskararekin, Hemen Bizkaiera hitz egiten da. Orde justo mugan dau eta hauko bere berezitasun batzu, Arrasatek herri danak daukina moduen, eta adibidez Gasteizekin konparatuta Gasteizen batua hitz egiten da, ez? Hori, hemen Bizkaia eta orduen ez berdintasun hori, baina bestela Bizkaiko edozein herritan moduen. Hori da. Denok batera kanta, hau da gure ere zerkia. Perro... Se está dando mucho. Madre, que se abraza. Se está dando mucho. Hemen zaudete lagun